mikrofono eta guzti. Asko dakizu telebista zaina, berriz ere mikrofono. Beraz, Mikelek bauka, trebesia. hau zen aurrenengo galdera, zer egin behar da bikote bionikoa izateko? Beraz, horrelako sarrera bat egin behar da bikote bionikoa. Puntu atzatzen gatozelako, bikote bionikoa prez. Eseriko gara? Eseriko gara. Zutik ere, Apurizak, zutik ere. Egia. Bueno, Iñigo, bikote bionikoa zarete, zuek biak zer zarete, eteko superheroiak? Gu bai, bera da eroia eta ni antieroia. Hoi da. Bai, baina biokala biokede, superbotere, potenteak. Ojo. Hori da. Eta nolakoa da saioa? Mikel, zer ikusiko dugu saioa? Gabitu, arrazoituko dugu sarrera, ez Iñigo? Oaintxe gatoz. Beraz badauka motibo bat. Baina nahi duzu. Bai. Oaintxe gatoz esperimentu batetik. Ondo. Hoi da. Ezin digute hartzea, osea, probatu dugu taurina, kafeina, ez dakitzen bat litro denetik, horregatik gaude, hola, aztoratuak. Orain grabazio bat izan duzu erra? Hoi da. Eta direkto gatoz handik, ze, bueno, gu daukagu inteligentzia artifiziala, artifizialezko, Aba. Bai. Kontua da gure gorputzak muturreraino eramaten ditugula, limiteak bilatzen ari gara, zientzia eta humorea aztertzen ditugu, uztartzen ditugu. Laborategiko xagua bezala. Laborategiko xagua gara. Bueno, bela hartu jada eta nizagu bat. Hori da egia, ez da? Superheroia eta hori ez? Laborategiko xagua zaren. Bai, txikola bera bai. Bueno, super xaguak ere bai dira. Bueno, ikus ditzagun, gure bikote bionikoa, ea zer egiten duenean nolakoa den saioa, bikote bionikoa. Programa honetan zientziarekin esperimentatuko dugu. Akuri bereziekin, giza akuriekin. Eta honako dira aukeratutako subjektuak. Alde batetik, Mikel Perez Artola, crossfit kirolari profesionala. Dieta osasuntsua eta kirola egitea oituratzat dituena. Bestetik, Iñigo Agirre Atxabar, bonfibant bat, esportzu ondiri babeko plazerez gozatzea atsegin duena. Profil ezberdineko gorputza hauek ezberdin erantzungo ote diote estimulu berari. Bueno, ikusi dugu bakoitzaren ezaugarriak zein diren. Laborategi bat dela ikusten dugu hau. Lehenbiziko saioan beldurra pasatu omen duzu, Bueno, beldurra pasatu duzue? Bai. Esan zuk, Mikel, esan zuk. Benetazkoa gaina. Bai? Adibidez jarrikoet. Nien eiz inoiz bota puentinetik. Bai. Kriston bildurra diotelako, laguna juten zien, Mikel, guazen puentinitea. Ez, aventureroa naiz, baina puentin ez, enaz fidatzen hortaz. Hori nik ere Zuk hanka lurrean, ez da? Hoi da, eta punta abak, holako erronka bat jarri. Horrako gauzak egin ditugu, benetan, Eta ez pentsa, adibidez, zentzu guzak gehiago ditugu, otxaten gaua pasatu, psikofoniak lortzen. Zerbait entzun duzue? Gau oso. Itxa, ojo? Hoi, jakingo duzu asteartean. Beraz, asteartekoa izango da, otxatekoa. Hilak 31, Bai? urriak 31, Bai? gaueko 10 eta laurdenetan, beldurra pasatzeko prest. Bai, Bai. Bituz probak. Egira zelako gauzak egin ditugu. Denetik egin dugu. Kontua zer da. Programa hontan badagoela adimen artifizialako pertsona bat, aba izena duela. Eta guk, gure gorputzak zientziari eta abari eskaini dizkiogu, berak gu, proban jartzeko. Askotan damutu gea. Ni neu bai behin. Baina orain berandu da dagoeneko, ez da? Hoi da, bakizute, igual Iñigo, da pixka keja gehiuk izeiu. Se supone ni aventureroa naizela. Baina, benetan esateizuet, benetazko beldurra pasa izan dutela. Eta sorpresa asko daude. Eta sorpresa asko eman ditula, Iñigo. Baina, gainditu dituzue gero erronkak? Gainditu dituzue erronkak. Gainditu duzue? Noski bai. Gehienak bai, ez? Esango nuke. Eta sorpresa asko daude. Ze batzuetan pentsatzen da, hau Mikel egiteko gai da, erronka hau irabazteko gai da, Mikel gauzardia gehiago da, baina! Baina, beti eta horrela. Izpasterko legoiak, sorpresa eman da, danga, buelta baten dio gauzari. Bai, Bai, ojo, cuidado. Eta ze kirol probatan izan da hori? Kirol probatan. Ezin dugu gauza larri izan, baina, bakarrik izango dugu, gaur bertan ere, nik neuk bihar segurako agujetak ditut. Gogorrak. Eta egia esan behar baldin badot, nik hemen saietz bat ukituta daukat. Eskerreko hanka baita. Beraz, hauek ez dira txorradak. Gure bizia, erdi arriskuan jartzen dugu, ala ez. Bueno, Iñigo, zu ari zara zure burua zizketan, biozizketan, baina guk irudiak ikusiko ditugu. Ikusiko ditugu, bikote bionikoan
Inigo Agirreren irudiak. Hau da Inigo bikote bionikoa. Argatu ere nahi. Oi, joder, kristoni impresioa emonte bazieran. Kristoni impresioa emonte bazieran. Ai, joder! Una dau! Ez da broma, kontuz, Darua zetor zai burura, marmokak, pirainak, sugeak, edo zer gauza egon daitekeela, eta urduri jarri benetan, urduri, baina urduri. Venga! Venga! Venga, lelikoa. Horrela bakarrik behiratuta, kriston bertikoa ematen da, oza, mesedez. Kriston debilida ya sartzen jat. Blokeautan hau totalmente, Miguel, egiz esateko, oza, blokeautan hau. Y no te muevas. Lo importante es que no te muevas. Y no pestañees. A ver. Paretan kontra jarri nahi zenean horrela, pentsabot, bueno. Osa, que 4 milimetrotan utz egiten baldin badu, pum, zulura noia. ¿Listo? O sea, no, espera. Itxaron. Bai, hor, muturreko gauzak. Ausartak izan gala, Buah. Eta kontratu ondo firmauta daukazue, gero zerbait gertatzen bada... Gustu baietz, Ordezkoak eta horrelako kontuak. Hemen ez dago sarerik. Beraz, sare gabe goiazgu. Dala aurrera, Mikel. Bitu, gauza bat. Programa honi esker, badaukaguia bentaja bat. Dela, hiltzen bagea, gubiok ina daukaguia. Ja, egia da. Bizirik lurperatu ziguten bilioi. Eso, begira. Oio ipurdia, Mikel, oio ipurdia. Ikusiko ditugu Mikel zure irudiak? Venga, jarri. Ea. Mikel Perez Artola, bikote bionikoa. Nazkagarria izan da hoi? Ze izan da hoi? Eta akuitua lehenengo hile pixkaz. Esan dut, eta mugimendua, eta soinua entzuten zen baita, hor azkar mugitzen, eta esan dut, buah. Sartu eskua! Sartu, venga! Animo, Miguel. Plataforma egiona zenean, hoi bai izan dela, benetazko bildurra. Ze esatizut, errespetua diot gauza hauei, eta izan da, wow, zer da hau? Atioke kage, zer da hau? Hau da puentina. Buah! Ez nahu bate gustatu, sentsazioi, paretan kontra dotia. Mikel ez mugitu ja errex esatea. Zuri botatzea kutsillo bat hemen aurpegian ondoa, eta berzite ezun. Impotentzia notatu. Mikel, zure aurpegiak hor dena esaten du, Baiet. Claro, ez da, hoi bakarrik, gaina abak esan zigun, begiak ezin dituzute itxi. Hori samarrezu, begiak ez da. Ikusi egin behar duzu. Osea, astean zehar egiten dituguna da, proba diferenteak egin, aba, adimen artifizialeko ente horrek beti agindu horiek ematen dizkigulako, eta azkenean erronka finala daukagu. Da, entrenamendua bezala erronka finalerako prestatzeko. Hori da. Baina, zergatik eman zenuten baiezkoa? Niko handi izteukat argi. Zientzia, ez? Zientzia, ez? Zientziarekin aurrera pausoa abentura emateko. esan ziguten. Esan zizueten, ez da? Baina nire bizimodua beste modu batekoa da, eta oso lasai bizinitzan. Egia da oso ondo pasatzen nahi gehala hau grabatzen. Barre asko botako ditugu, Barre asko botako ditugu. Beldurra pasau bebai. Danetik.